Egunon, gaur artezgailu zilindriko erakutsiko dizuet. Bertan ikusi leikezue zuen ikaskidie lanin eta erakutsiko dizkizuet zati ezberdinek, bale? Bueno, hemen aigea diamantatzen, harrile, diamantadorikin, eta erakutsiko dizuet zati nagusiek. Bueno, lehenengo gauzi etengailu. Etengailu hemen dakezue, hemengo palankatxo hau, bale? Horrei eman eta argindarra dakezue. Bueno, bankada beko zona urdin hau da, bertan dakezue. Hainbat palanka eta hainbat botoi martxan jartzeko gero erakutsiko dizkizu. Eta hori mugitzen nahi dena, bankada gainean izango litzake maile. Bueno, mailen zer dakegu, mai gainean, badakegu kontrapuntu bat, hemen ikustezue. Kontrapuntu bezaldien dakegu burua, piezi lotzean burua, pieza hortan lotu leikeu puntu hartien, lotu leikeu atzaparrak, lotu leikeu zein sistema. Eta gero hemen dakezue burua, harrilen burua, bale? Harrilen buru hontan, harrile hor martxan ikustezue, bere taladrina zorrotaiekin, eta oin egiten egean eraiketa izango litzake diamantari. Bale? Hor ikustezue diamantatzailea, eta nola idan pasatzen alde batetik bestea harrile diamantari. Gero ingo jau prozesue eta oin erakutsiko dizuet nola gelditzean harrile diamantari. Bueno, beti bezala segurtasun sistemak hemen dazkeu eta ati ez da irikiko harrile geldi bart. Vale? Hemen dakezue piezan buruen revoluzioek nola ezuzen hor volantetxo dakezue regulatzeko eta oin ati irikiko dugu eta ikusiko dugu diamantauen nola geldi da, harrile nola geldi da diamantau, bale? Bueno, ikustezue azalera nahiko uniforme dauke, nahiko txurile dago alde guztietatik, eta, baia prestaute mekanizatu. Oain diamanta hori kenduin berko genuke, oso erresa da, tornillo baten honen bitartez askatzen da, eta pieza hau kenduin genuke. Eta hemen lotute dauket buruen puntu bat, bale? Puntu hori gero referentzi bezala hartuko dugu puntu gartzeko. Kabezala dakeun bezala, kabezala bindakeun bezala, orientauta, horrak ezuen nonius bat, graduk eta indikatzeituna, badakeu otamar gradota inklinauta. Otamar zeatik, otamar dalako puntuek, 60 gradu baldin mauzke, 60 erdile. Orientazio hori gutxi gara bera inde dakeu, baina erlojo batekin ajusta ingo.